Eta gaurkoan Egoak elkartea askoz ere hobeto ezagutzeko aukera izanen dugu, bertako langile bat hementxe dugu, Itziar Martinez, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta ongi etorri Xala telebistara. Bueno, Itziar, konta eguzu, zer da Egoak elkartea, eta pixkate konta eguzu nahi sortu zen, zergatik sortu zen elkarte hau. Bueno, pues sortu zen duela 23 urte, ja, bai? Momentu hortan bazegoen beste realitate bat, bai? Bueno, drogen gaian lantzen dugu, bai? Eta momentu hortan bazeunden gehiago menpekotasun arazoak eta harremanak, ez? Drogak lotzen ziren bereziki menpekotasunarekin eta heriotzarekin, ez? Klaro, bazegoen heroinaren egoera eta hori oso momentu potentean, eta bueno, Egoak elkartea sortu zuten pertsona batzuk, bai familiar eta lagunak, bai? Pertsona batzuk bazeunden proiektu hombren jasotzen tratamendu bat, eta beraiek erabaki zuten egitea eta sortzea elkartea beraien aisialdian jarduera ezberdinak egiteko, bai? Gero zer gertatu zen, egin genuen Nafarroako egoerari begirada bat edo analisi bat, bai? Eta ikusi genuen drogekin harremanak aldatzen ari zirela, bai? Igual ja ez zeunden hainbeste menpekotasun harremanak, oraindik badaude, baina hori aldatzen ari ziren, ez? Eta gainera ikusi genuen zeundela ezer lantzeko prebentzio arloa, ez? Zeunden komunitate terapeutiko ezberdinak, baina ez zegoen ezer prebentzio lantzeko, beraz 2000 urtean egin genuen aldaketa hori, filosofia aldaketa. Eta hasi ginen prebentzioan lantzen, bereziki arrisku murrizketa ikuspuntuarekin edo. Zer da arrisku murrizketa, ez? Bada prebentzioa lantzeko modelo bat, eta nik uste dut modelo hau esker egin duguna da errealitateari moldatzea, bai? Onartu dugu drogak kontsumitzen direla, hori da errealitate bat, de hecho duela urte asko, ez? Hori ezin dugu ukatu, hori gertatzen da, gizartean daude droga asko, ez? Gero hitz egingo dugu, baina askotan hitz egiten dugu drogei buruz eta badirudi bakarrik direla drogak, heroina, kokaina, eta droga legal asko ditugu ere gure ondoan, ez? Bai alkohola, bai tabakoa, bai kafea, bai sendagaiak. Eta hori onartzen, drogak kontsumitzen direla, eta hori errespetatzen, modelo honi esker egiten duguna da hurbiltzea jendeari, hitz egitea, hausnartzea, eta pixka bat saiatzen duguna da pertsonak izatea tresna ezberdinak kudeatzeko beraien kontsumoak, ez? Arrisku murrizketari esker egiten duguna da hurbiltzea kontsumak egiten diren leku ezberdinetara. Eta bereziki hurbiltzen gara pertsona kontsumitzaileengan, ez? Normalean, beraiek ez dute nahi ustea kontsumoak, baina ez dute sentitzen arazoak dituztela. Beraz, beste modu segurrazki ez dira hurbilduko errekurtso bati, zerbitzu bati, baizik eta hemen aurkitzen dute konfidantzazko lana edo beraien errealitateari moldatzen dena, ez? Beraz, egiten duguna da elkarrez hausnartzeko prozesuak. Hau da, ez dakit nola esan, ez dugu iritzia ematen, ez dugu esaten baietz edo ezetz, baizik eta zuk zeuk erabaki, bai? De hecho, nik uste dut oso polita dela pertsonei edo pertsonek hartzea beraien ardura, ez? Zure eskuan dago zure bizitza, eta hori zuk hartu behar duzu, ez? Beraz, ikusten da, helburuak asko aldatu direla, ez? Hamarkada guzti hauetan. Aldatu dira, klaro, egoerak aldatu dira, oraindik badaude drogekin arazoak, baina ja badaude beste elkarte batzuk hori lantzen, eta nik uste dut gaur egun badaudela gure ikuspuntua da drogen arloan, drogen fenomenoan edo drogen kontsumoan ezin dugu begiratu bakarrik drogak, baizik eta gaude pertsona asko,
ezaugarri ezberdinekin, bizipen ezberdinekin, eta gero bizitzen gara testu inguru ezberdinetan, ez? Eta gero, noski, erabiltzen ditugu droga ezberdinak eta modu ezberdinekin. Beraz, hiruki hori, gure teoria da, guk deitzen diogu gure aulkia, ez? Nola dago zure aulkia? Oreka badu, segurrazki, kudeatuko dituzu zure egoerak, bai drogekin, bai beste gauzekin, asko hobe. Desorekan badago, arazoak agertuko dira errezago, eta kudeatzea arazo horiek edo arrisku horiek asko zailagoa izango da, ez? Horregatik begiratzen dugu, nola murriztu minak eta nola murriztu baietz arriskuak, ez? Aipatu duzu gaur egun badirela droga pilo bat, ez? Azkenean badirudi beti tematzen garela berdinetan eta saiestu behar dela, ez? Hau ez probatu, ez egin, eta batzutan badirudi justu horrek egiten duela sortu efektu kontrakoa, ez? Ez egin hau eta mundu guztiak egiten du. Ez dakit kontrakoa den edo ez, baina argi eta garbi pertsona batzuk kontsumitu nahi dutela. Eta bereziki... Uste dut adibidez gaur egun kontsumitzen dela gehiago? Nik uste dut ezetz. Egoera aldatzen da, eta fenomeno guztiak aldatzen dira, eta gizartea aldatzen da, ez? Baina drogak beti egon dira hemen. Claro, igual helburu ezberdinekin, ez? Duela urte asko, gehiago igual zeunden kontsumo espiritual batzuk, edo igual gehiago lortze ziren landareak eta kontsumo medizinalak edo, eta gero pixkanaka sartu zen aizialdian, hori bai aldatu da, ez? Baina beti egon dira hor, ez? Eta gero eta gehiago hitz egiten da, gero eta lehenago azten da, nik beti izaten, nire gurasoek eta nire aitona amonek ere edaten zuten, ez? Adibidez, alkohola oso onartua dago gure gizartean eta duela urte asko, ez? Gaur egun aldatu da egoera, beti, ez? Eta beti agertzen dira droga, ez berriak, ez hain berriak, gaur egun hitz egiten da asko, sustantzia berriak sortu dira. Ez dira sortzen berriak, baizik eta igual zabaltzen da kontsumoa. Beraz, gehiago entzuten dugu, eta badirudi, hau, asko orokortzen da ere bai, ez? Komunikabideetan askotan gertatzen da leku batean egoera bat, eta badirudi hori gertatu dela Nafarroa osoan, ez? Baina, gaur egun gehien kontsumitzen dena alkohola. Eta hori oso argi ikusten dugu, ez? Ze festan, edo ze bazkarian, edo ze momentu sozialetan ez dago alkohola, ez? Eta nik uste dut gaur egun ere sendagaiena, botikak askotan, bagaude pilulazko gizartean, nik esaten dut, ez? Buruko mina daukat pilula bat, ez dakitzen mina daukat pilula bat, ez? Hori ere egiten du pixka bat inkoherentzia, ez? Droga batzuk bai sustatzen ditugu, baina beste batzuk debekatzen ditugu, beraz, klaro, pertsona batzuk ezaten dute zergaitik nik ez. Zer uste duzu legalizazioaren inguruan? Honek beti sortzen du eztabaida handia, ez? Bai, nik uste dut legalak izateagatik ez direla kentzen arazoak, bai? Alkoholarekin, botikekin badaude arazo asko, beraz ez dira saihiesten legalizatzeagatik. Beste alde batetik esaten dute, legalizatzen badira droga batzuk, igual adulterazioa saihiesten da. Baina adibidez, tabakoa ez dakigu oso ongi zer ematen duen. Eta legala da. Eta saiatzen duzu informatzea eta ikusten duzu 400-600 sustantziak eramaten dituela eta gero ez dago argi zer ematen duen, ez? Beste alde batetik egia da, legalak badira, igual kontrol gehiago egon alda zentzu hortan, ez? Gero impostoak egongo litzateke, ez dakit, ez gara oso... Neko korapilatxo. Claro, gure ustez, ideia da hausnartzea eta pertsonak kapazak izatea. Bai, legalak badira, bai ilegalak. Bai? Edozein sustantzien kontsumoak kudeatzeko, zuk behar dituzu gaitasunak eta tresnak, ez? Azkenean legala edo ilegala, bai, arrisku ilegalak badituzu, ez? Baina... Batzutan ideia bati eusten diogu ez, lehen hizketan egon garen moduan,
drogek sortzen dituztela arazoak eta kontsumitzen duen pertsona hori gaizki horregatik dagoela, baina batzutan askoz ere barrurago begiratu behar da, ez? Eta pixkat hausnartu, planteatu eta gogoeta egin zergatik pertsona horrek kontsumitzen duen. Ez? Agian azten zaigu garrantzitsuena. Bai. Claro, argi eta garbi edo zein gaiarekin ze pertsonek bukatzen dute arazoekin. Zailtasun batzuk dituztenak, ez? Edo karentzia batzuk, edo... Bakoitzak bere realitatea. Claro, eske pertsona oso ezberdina gara, eta bizipen ezberdinekin, eta ezaugarri psikologiko, emozionalak, fisikoak, beraz, claro, bakoitzak bere bizitza du, eta bizi du bere moduan, ez? Eta gainera baditu harreman ezberdinak, beraz, gure ustez argi eta garbi dago, segun eta ze egoera dugun, aukera gehiago ditugu arazoekin bukatzeko, bai drogekin, bai beste gauzekin, ez? Horregatik jartzen dugu indarra pertsonean. Pertsona kapaza da, ez? Adibidez, familiekin adibidez, ez? Askotan lantzen dugu eta hitz egiten dugu beraiekin. Eta beraien fokoan on dago, sustantzia. Nire seme alabak erretzen du, eta ja, hor, claro, normal, sortzen da beldurra. Baina normal gizartean hori eginda, ez, drogekin, egitea beldurra. Eta guk ikusi duguna beldurrarekin ez dugula zer egiten, bai? Baizik eta errespetua sortu behar dugu eta sustatu, ez? Beraz, adibidez, gurasoekin ze egiten dugu, jartzea fokoa zure seme alaban, ze gaitasunak ditu. Adibidez, gure ustez oso garrantzitsua da lantzea ardura, ez? Ardura gure bizitzan oso baliogarria izango da gure egoerak kudeatzeko. Beraz, zer da garrantzitsuagoa? Zure seme alabak erretzen duela edo ez, edo nola kudeatuko du hori, ez? Edo nola zaintzen du bere bizitza, bere gorputza, bere burua, ez? Eta, maitatzea, ez? Gure buruak hori ere ez dugu ikasi. Eta, bidean gauden ikuste dut gero eta gehiago, baina hori oso garrantzitsua da. Ni ez banago ongi nirekin, ez banaiz ongi sentitzen nirekin, aurkituko dut edo bilatuko dut beste gauza positibo bat. Kasu honetan, adibidez, drogak batzutan badute funtzio hori, ez? Dena zenbatek osatzen duzue elkartea eta nortzuk zaudete hemen lanean hau guztia? Gaur egun, bagaude 3 langileak, hurrengo astean sartuko da beste bat, oso ongi, oso konten gaude. Lauak, 3 bagara gizarte langileak, hezitzaileak, eta bat administratiboa, eta gero baditugu voluntarioak. Voluntarioi esker, jarduera asko agertzen dira. Orain, baditugu 2 voluntario ezberdinak, batzuk puntualagoak, igual jarduera batean bakarrik parte hartzen dutenak, eta beste batzuk ja gehiago, prozesu potenteagoak. Normalean voluntarioekin egiten duguna da biltzea, bilerak, eta hor egiten duguna da, adibidez, sortzea material ezberdinak. Baitugu sustantzi buruzko folletoak, eta egiten duguna da taldean sortzea. Oso polita da, ze bakoitzak elkartzen ditu bere ideiak, bere ezaugarriak, bere realitatea inkluso, ez? Normalean voluntarioak badira pertsona gazteak, daude aisialdizko gune ezberdinetan, eta badakite ze helduko duen jendearengan, eta hori aberazten du asko, ez? Prozesua, kosta egiten da gehiago egitea folleto bat, baina oso polita. Edo adibidez aldizkaria ere, badugu aldizkari bat, eta baita ere, voluntarioekik egiten dugu, bakoitzak hartzen du artikulu bat, eta hori aberazten du asko, eta errazten du moldatzea gure materialak errealitateari. Osongi. Horretaz gain pixka norengan zentratzen duzue, zuek eskaintzen duzuen zerbitzua? Dituzue familiak? Bai. Lan egiten dugu bai individualki, bai taldean, eta gero 2 gune ezberdinetan, bai aisialdian, edo gune informaletan, eta bai gune formaletan. Igual bereziki edo ezaugarri berezia gure elkartearena,
bada aizialdean egiten duguna, bai? Alde batetik joaten gara festa ezberdinetara, orain udai atzen dena, ja hasiko gara tope ez, eta egiten duguna da eramatea furgoneta bat, festan bertan jarri, eta hor, eskaintzen duguna da informazioa, hausnarketak, jendea hurbildu alda, hartzea informazio ezberdina, edo gurekin hitz egitea, edo inkluso furgonetaren barruan egiten duguna da analisiak egitea. Hau da, droga ilegalak analizatzea ikusteko adulterazioa duten. Gaur egun hau oso garrantzitsua da, beti izan da garrantzitsua. Tresna oso potente da hurbiltzeko gune hortara eta egiteko alerta ezberdinak. Eta diot gaur egun oso garrantzitsua dela, ze azken urtetan eginda pixkat aldaketa bat egon da adulterazioarekin. Lehen adulteranteak baziren nahiko ohikoak eta legalak eta ezagunak, adibidez kafeina edo parazetamola edo olako botikak, ez? Baina gero eta adulterante gehiago sortzen ari dira eta ez ezagunak. Beraz, klaro, gure ustez oso garrantzitsua egotea zerbitzu horrelakoak egiteko alertak eta ezateko kontsumitzaileei zer duten beraien sustantziak eta gero beraiek erabakiko dute, ez? Baina behintzat jakitea zer eramaten duen eta inkluso nola murriztu arriskuak, ez? Kontsumituko badut, zer egin dezaket, txumo bat ez izateko, edo kontrolatzeko zure kontsumoa eta beraien emaitzak, ez? Eta gero, aizialdean ere hurbiltzen gara bajeretara. Oso leku aproposak egiteko lako interbentzioak. Bai, klaro, azkenean bada gazteen lekua, ez dituzte beraien guraso edo, helduen normak, arauak, baizik eta beraien lekuak dira, beraiek gestionatzen dute, eta, irekitzen digute atea eta oso ongi agertzen da, ez? De hecho, oso harrera positiboa du beti, eta, egiten duguna da, badira eskuntz prozesu luzeagoak, ez? Festan 10-15 minutu dituzu pertsonarekin hitz egiteko, bajeran bai, bada... Hartzen denbora pixka. Claro, gainera taldeak oso aukera asko ditu, ez? Elkarrekin hausnartzeko, elkarrekin ikasteko, gure ideia da beraien artean ere ikasi, ez? Eta gure metodologia da oso parte hartzailea, oso dinamikoa, eta guztion artean, bai, ni ere bai, adibidez, ez? Joaten garenak ere ikasten dugu asko beraiekin, beraz ideia da egitea elkarra hausnartzeko prozesuak, ez? Eta nire horrek balioko dizue errealitatea barrutik ezagutzeko, ez? Bai, hori da, bai, hurbiltzen gara eta horrela bai ikusten dugu, ez? Eta gero formalki ere bai, ikastetxetan eta eskoletan egiten dugu lana, bai haur hezkuntzan, bai DBH-en, bai FP-ekin, inkluso unibertsitatean, eta gero baita ere egiten dugu lana helduekin, bai noski familiekin, eta baita ere hezitzailekin edo irakaslekin, askotan dauden nerabe edo gazteekin dauden profesionalekin zertarako, igual zehazki ez dute lantzen gai hau, baina igual egun batean agertzen da egoera bat edo aukera bat hitz egiteko, eta, klaro, normalean ez dakigu. Sentitu gaitezke galduta, ez? Bai, horregatik hausnarketa hori, eta orokorrean, ez, gizarteari bota nahi dugu hausnarketa hori, eta, pixkat diskurtso bat hartu, ez, eta pixkat apurtu lehen zeunden ikuspuntuak eta metodologiak eta debekatzea, eta baizik eta, bakoitzak badugu gure bizitza gure eskuan, guk hartzen ditugu erabaki guztiak gure bizitzan, eta gure esku dago nola hartu eta nola kudeatu, ez? Eta gero pertsona batzuk ere etortzen dira gure gana. Ja, individualki egiteko prozesu bat, edo, zalantza baten bat dutelako, edo analizi bat egin nahi dutelako, eta ez dira egon furgonetan, bai. Oso, ginun dauzkazue egoitzak? Barainainen. Nafarroan, Barainainen. Bai. Oso, horrein pentsatzen dut, gainera uda
gerturatzen ari zaigula ez, izango duzu erindikan lan gehiago eskuartean. Aldatzen da, klaro, urtean zehar badugu gehiago bajerak eta ikastetxeak eta orain ja hori guztia bukatzen da, eguzkia agertzen da eta ja... Eta, klaro, udan jai eta jaiak, beraz mugitzen gara bai. Hasiko gara, maiatzen ja badugu Lizarran, interbentzio bat, eta gero, ja pixkanaka, bai? Baina udan gehiago, bai gauean, bai festa ezberdinetara, hori, realitateari moldatzen gara berriro, ez? Eta udan egiten da festak, hor egon behar gara, ez? Bukatzeko, zein da formula perfektu bat gure buruan ongi kontrolatzeko? Hori oso zaila da, ez? Bai, baina, azkenean bada, pertsonak izatea tresna ezberdinak, nire ustez oso garrantzitsua maitatzea, bai? Gure buruak, gure gorputzak, ongi egotea gurekin, ongi egotea gure harremanekin, izatea tresnak zaintzeko, gure gorputzak, bai? Gaur egun, kirola, elikadura, hori guztia ere, errazten du, ez? Beraz, hori guztia, horekan badugu, igual gero kontsumituko dugu, eta arazoak eta arriskuak agertu aldira, arriskuak beti daude, ez? Baina segurraski kudeatzen ditugu, hobe, bai. Beraz, hausnarketa horiek nik uste dut oso garrantzitsuak direla, kontzienteak izatea, nola nago gaur, bai? Piskat norbera ongi ezagutzea, ez? Gaur ez badut egun nona, segurraski kontsumoak askoz arriskutsuagoak izango dira. Beraz, kontzientzia hori izatea eta maitatzea nik uste dut direla tresna potenteak, baina, klaro, erraz izaten da, ez? Itziar, oso interesgarriak kontatu guztun guztia, zorionak egiten duzuen lan guztiagatik eta nahi duzunean berriz ere gonbidatuta. Eskerrik asko.